Kaixo egunon, Alberdi etxan aurkitzen gara, Irunen, fronteran, dakizuen bezala, eta guk hemen euskal makia tradizionala egiten dugu. Azken finean nire aitonak gerra ostean Irunera etorri zan, bera Zumaiakoa zan, eta egur tallista zan, hau da, eskultor dibua, frantzes esaten den bezala, eta berak bere bizitza osoan egurra lantzen egon du zan. Gu hemen fronterakoa izanez, nire osabak eta nire aita lanen hasi zenean, genuen buruan beti makilaren ikurra. Hemen hegoaldean ikur hori galdu egin zan, gerra ostean eta galdu egin zan. Eta gu bagenik igoen iparraldean indarraz handia zaukan sinbola zala. Orduan, iparraldeko artisau batzuekin kontatu jarri ziren, aita eta osaba, eta poliki-poliki makila egiten hasi zeran. Eta horrela nire aita bere trajektoria profesional guztia ia 40 urte egondu da makillak egiten, eta orain guk ari gara makillakin segitzen. Garrantzitsuena zura da, egurra da, mizpira. Zergatik mizpira, historikoki horrela delako. Zagorrerik garrantzitsuena esan dezakegu dela mizpirari egiten dizkiogun markak. Egiten dizkiogun eta ateratzen dien reliebeak. Zeren eta egiten baldin badegu operazio berdina beste edozin zuaitzekin ez da ateatzen. Bakarrik atetzen da mizpirarekin. Hori bat. Eta gero teknikoki da egurra bat oso dentzua, gogorra, baina aldi berean malgua, puskatzen zaila. Behin egurra daukagunean, lantzen ditugu metalak, metal ezberdinak, bai latoia, bai alpaka, bai zilarra, eta egiten duguna da, jasotzen ditugu metal plaka handi batzuk, moztu, doblatu, soldatu, pulitu, eta behin pulitu daudenean, grabazioak egiten ditugu. Hau dena egiten dugu, orain dela 300 urte bezala. Teknika ez da batere aldatu. Hori da makillaren xarma. Behin metalak dauzkagunean, lantzen dugu baita ere larrua. Larruarekin egiten dugu trentzatu bat. Eskumuturra aurkitzen duguena. Eta gero baita dago beste elementu bezala aurkitzen dugu baita ere adarra. Adarra da pomoa, eskutokia, eskua jartzen dugun tokian. Esan dezakegu makilla bate dauzkala 4 elementu, bai adarra, bai metala, bai larrua eta bai egurra. Hori izango litzazke 4 atalik garrantzitsuena. Azkenean makilla gaur egun bizirik dagoen ikurra da, bere esanaiarengatik. Zein da bere esanaia edo funtzionalitatea da errespetu adierazpen bat. Norbait errespetatzen dugunean edo rekonozitu nahi dugunean euskal kultura barrenean dagoen ikurra da. Eta esaten dugu egitazko aktu bat dela, errespetu adierazteko. Eta horregaitikan gaur egun biziki dagoen produktua da. Gero noski dela bastoia bat, eta gero barrenean baita badauka pintxoa, bere denboran defentsako arma ere bazan, baina gaur egungo funtzionalitatea bereziki errespetu ikurra da. Lehen zan bezala, baina gaur egun beste funtzioak indarra galtzen juten dira eta gehiago da errespetu ikur hori. Noski netzako dela zerbait oso polita, familiaren segida izatea, baina egia da, hemen baldin banago da berez lana gustoka daukatelako. Lana gustoka daukat eta batez ere makilla. Ni makillaren romantikoa naiz, asko gustatzen zait, fizikoki eta esanaia batez ere, eta noski familiaren segida, euskal kulturaren parte bat izatea baita ere, eta azkenean noski horrek denak bati
osatzen dizu edo posi sentitzea arazten zaitu, hori dudik ez.